gaur hemen bildu gara ba, alternatiba ezberdinak, ez? Ba, sistema honek inposatzen digun burugabekeria eta burugabekerie horren aurrean burujabetasuna eraiki nahi dugunon arteko sareak eta elkarlana sortzeari begira eta aspalditik egiten ari garen lan hori ba, pixka bat plazaratzeko eta plaza batera ekartzeko. Guretzat, COP57ko entzat, burujabetza da ba, nolako bizitza eraiki nahi dugun erabakitzea eta bizitza hori eraikitzeko medio eta baliabideak eukitzea. Guretzat, burujabetza txanponaren bi aldeak ere bada, alde batetik oinarrizko zerbitzuak eta baliabideak jendearen esku jartzea, herritarren esku jartzea eta demokratizatzea. Eta bestetik ere, ba, lurralde burujabetzatik ulertuta, herri bezala, gure azpiegitura propioak eraikitzen eta sortzen joatea eta herritarren esku jartzea. Guretzat burujabetza herri gisa, azken finean guk burujabetza herri gisa planteatzen dugu, da azken finean herri batek behar dituen beharrak bere kabuz asetzeko gaitasuna, ez? Eta aurre ateratzeko almena, ez da? Eta gu telekomunikazioan bai lan egiten dugunez, ba, gure izango litzake herri gisa beharra ditugun telekomunikazio, azpiegitura eta zerbitzuak gu geuk gizarte bezala antolatzeko aukera eukitzea, ez? Burujabetza guretzako goien ertaldean izango litzateke gure energia propioa sortu eta kontsumitu. Gure energia propioa sortzea ari garenean, ari gara energia lokalaz eta modu deszentralizatu batean ere. Guretzako buru jabetza da, gure etorkizunaren jabe izateko autua, eta guk dauzkagun beharra guk asetzeko autua, baina autu hori ikusten dugu elkarlanean egin behar degula eta interkooperazioan bitartez egin behar degula, bakarrik ezin degulako. Orduan, olatuko da sare bat, ba, buru jabetzarako bidean ahalbidetzen diguna, pues gu elkarren artean erlazionatzea, eraldaketa soziala egin nahi dugun elkarte eta kooperatibek, eta hori bultzatzeko pues, kursoak egiten ditugu, laguntzak ematen ditugu, eta beharrezko ba, tresnak ematen dizkegu gure bazkidei, eta izan nahi duten bazkidei. Ondalan kontsumo talde bat da, eta guretzat eragile ezberdinen bitartez, kooperatiba ezberdinen bitartez, uste dugu burujabetza osoa lortu dezakegula. Gure kasuan, elikadura burujabetzaren alde lan egiten dugu eta esparru ezberdinak landu daitezke. Baina ez dugu bakarrik elikadura burujabetza landu nahi. Esparru guztietara heldu nahi dugu. Eta azkenean ba, burujabetza bizi modu bat da, helburu oso potente bat lortzeko. Punto.